Eguerdian guztioi, hirurak 18 minutu gutxi dira, eta lehenbiziko korrikalariaia Joandegiko bordatik pasada. Beraz, minutu gutxi barru izango dugu gure artean. Aurtengo Euskal Herria mendi erronka lasterketako lehenbiziko sailkatua, itxura guztien arabera, Asier Rajado izango da. Asier Rajado. Legun berrira bitarte, Jonander Zabaletarekin lehia estua mantendu du, baina bigarren honek giharreko arazoak eta arteko lasterketa utzi egin behar izan du, eta beraz bidea libre lehenbiziko postu hori lortzeko Asier Rajadorentzat. Edozein kasutan, helmugara iritsi beharra da, oraindik ez da dena bukatu, eta ikusiko dugu.
Hiruak 10 gutxi. 6 ordu eta 50 minutu. Lasterketa abiatu denetik eta gainean behar du Asier Rajadok. 219 zenbakiarekin Asier Rajado handoa indarra. Bera izango da itxura guztien arabera, aurtengo Euskal Herria mendi erronka lasterketako irabazleak gizonezkoen kategorian. Eta ikusi egin behar, gainerako kategorietan, erreleboka zein emakumezkoenetan, zein partaide den aurten azkarrena. Erreleboka lehia politari gara ikusten goiz osoan zehar, eta zer esanik ez emakumezkoen kategorian. Oiana eta Itxaro eta Oiana, nor baino nor, segundu gutxiren buruan. Ia bazinta prest, badirudi. Lehenbiziko korrikalari aia gainean daukagula. Hemen txaloak. Badator. Sekulako lasterketa osatu du. Asierren Rajadok, hasi eta buka. Sekulako nagusitasuna erakutsiz. Bere denbora, 6 ordu, 52 minutu eta segundu gutxi batzuk. Eta horren bestez, Euskal Herria mendi erronkako aurtengo irabazlea. Ez da makala. Mendi erronkako ibilbidea, 7 ordutik bera errenditzea. Ez da marka makala. Asier Rajado, ez da aurtengoa bere lehenengo parte hartzea, ez da gutxiago ere. Ibilbidea ederki ezagutzen zuen, baina beste askok ere bai. Eta azkarrena bera izan da. Zorionak Asier. Gero izango dugu, berekin hitz egiteko aukera. Arnasa bitxer hartzen utziko diogu. Tarteko pasabide gehienetan. Bera joan da aurretik edo lasterketa buruan behintzat. Eta azkenerako, minutu batzuk aterako dizkio bigarren selkatuari. Esan dugu. Jon Ander Zabaletarekin lehia politia izan duela lasterketako 2 erenetan, baina azkeneko erenean Jon Anderrek lehia utzi eta bidea libre Asierrentzat. Iritsi eta berehala ez du agian bere biziko goserik izango Asierre, baina jakin dezala paella behintzat benetan goxoa dagoela izan dugu. Gastatzeko aukera lasterkari guztiek izango duten moduan behin helmugara iritsita.
Bueno, 6 ordu eta 50 minutu, Asier Rajado gaurko azkarrenak gizonezkoen kategorian, hemen da gurekin, bigarren eta hirugarren sailkatuen zain. Bueno, zorionak Asier. Eskerrik asko. Bueno, Leitzan ezinen debutaria gaur, urte asko ona etortzen eta gaur irabaztea tokatu. Bueno, asko ez dara hirugarrena da, baino asko gustatzen zait karrera hau. Lehenengo urte ninunetik, pixkat begizkota dakat, orduan hau netzako irabaztea da, met txiki bat bezala, Orduan, korputzaldi honaukiet, eta banekin zerta ateako nintzen. Orduan, bueno, zorte pixka de bai ukiko nuen, azkenen garaipena ez diabla ateatzen kasualia ez. Baina, bueno, oso pozik. Bueno, zemuzko junda, barruti nola biztan zuzuk lasterketa, demora guztian, edo kasi guztian lasterketa buruan joan zera, eta, bueno, azkenean minutuak atera bigarrenari. Bai, bueno, eska ultra bada, hasieran oso puertatea ja, nik hoi etzan nire karrera, ni nire karrera egitea atean naiz, eta ubakigu nolakoa da, gaintzarte, urra ematea badago, baina gero kilometro vertikal badago, gero aralar guztia pasabar da, eta azkenen 77 dira, orduan nik hankaltxa etor, eta gero gaintzan, kilometro vertikalen saiatu nahi zorrestutzen pixka, eta bueno, hor tarte pixka hartu ez, baina gero hor zeuden berriz, albin. Orduan, bueno, lasaien naizun. Eta gero ustez jun naizela pixkat hor lekun berriti bera, o San Migueleti bera, hor hartu ez zehuz margena, baina, bueno, ez neon azkenen ez neon seguro zen bat ematen nuen bigarren nahi. Eta, hoi, karrera iteatean nahiz, vamos. Azkenean argi dago, plan bat bazenuela, hor egia da, errelebotako bikote, lehenengo bikote horiek ere, oso azterrateratzen diala, lasereta erdia inberut eta ez osoa, eta horrek agian, pixkat, bueno, ekarri izakezu ez desentratzea pixka bat, ez? Igual erritmo bizia, hori jarri dute, Beñatek eta Barrek. Bai, azkenen erreloak eukita hori da, segitze batzu erreleboko bati, lertzea bada, orduan burua hotz euki bar da, ez? Karrelozetan nik uste funtsezkoa dela, ez? Eta jazta, ez dago besteik. Argi erakutsi ez du behintzat, burua hotz, zure doai eta gaitasunetan sinetxi, eta plan bati segika, tipitapa, elmugar arte, eta gainera, bueno, bigarnari desenteko aldea. Ia, 7 minututa piku, eta horrendik ez da hemen inorra geri. Bai, bueno, nik azkeneko karrera hemen, 2023-un, 7:22, non? Beroa intzun ikaragarria, eta ez dakit, eski segun karrerak azkenen batzutan denbora ateatzea, bestetan, bueno, ez dia makalakatzeko ez dara, korri asko dugu, Ez da, baldintzak eta hona zian korrikarako, ala? Goizean giro freskoa, gero behar da sargori puntu bat igual bai, horretik aurrera? Bai, zetasun asko zeon, Nei lagun batek esan zian atzo, lainoa sartuta ongoa, ojo, porque hau ez da, igual hidratazioa pixkate baztertze du eguzki ez da honen, eta ez da hola, deshidratatu itezea, inkluso gehiago, batzutan, orduan gaur zetasuna bat zeon, baina bueno. Zorionak egindako lanagatik lortutako postuatik eta orain ospazia tokatzen da. Paella bintzako xua dago, jango bezu, ala? Bai, hombre. Bai, eta markoa. Mila esker denoi eta antolakuntza guztia eta beti bezala honea etortzea zoragarria da. Zorionak Asier, bueno, eta txaloa berriz ere hemen da, bigarren sailkatua. Lareun da 79 zenbakiarekin. Zintzarri astinduz, Oier Elorza azkoitiarra, bigarren gaur Euskal Herria mendi erronkan, 7 ordu eta, bueno, minutu bat, denbora ofizialak gero jakingo ditugu. 9 minutu inguru atera ezkio Asierrek, baina berak ondo esan duen bezala,
Hau ultra bada, eta hemen minutuak azkar erortzen dira, alde batera edo bestera. Asier Rajado, gaur irabazle, eta Oier Elorza Azkoitiarra bigarren, hori gizonezkoi dagokienez. Oierri arnasa hartzen utziko diogu. Eta gero izango dugu berekin hitz egiteko aukera. Berriz ere txaloak. Eta bada beste norbait hemen helmugan. Ia ba. Azkeneko metroak osartzen. Gizonezkoen podiuma osatuko duen partaidea. Hain justu, Gaizka Sotil Etxebarritarra honek ere sekulako lasterketa osatu du. 7 ordu, 5 minutu eta segundu batzuk. Hortxe aurtengo gizonezkoen podiuma, jarri propio argazkirako. Asier Rajado irabazle, Oier Elorza bigarren, eta Gaizka Sotil hirugarren. Haze maila dagoen podium horretan, Aurtengo 3 lasterkari azkarrenak.
Eta gurekin daukagu Oier Elorza, gaur bigarren, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, zer moduzko lasterketa izan da? Bigarren postu horrekin gustola? Bai, oso gustoa. Azkenin, bukatzea etorri naiz, eta enak isen erretira ingo nintzen, aiako alnitzen, eta oso gustoa. Eta bien bitartean, Etxemixat Oier, errelebotako bikote irabazlea, Beñat Ibañez eta Miren Bastida. Azer nolako, lasterketa azer nolako bi errelebo, bai batak eta bai besteak, sekulako maila erakutsi dute. Beñatek errentatera, baina Mirenek eusi eta nola gainera. Iazko Arantza, majo atera dute. Beñatek eta Mirenek, gero izango dugu, beraiekin hitz egiteko aukera baita ere. Hortxe, arnazaltzen utziko diego, bien bitartean Oierrekin geunden, hemen gauzak pilatzen ez ezkigu. Bueno, Oier, lasterretaren guztela orduan, bukatzea torri zela, baina, bueno, zerbait gehiago egiteko asma izango zen duen, ala? Bai, azkenin, nire lehengo ultri da, lehengo urtin motza inun, leirekin eta irabazi ginen da esan nun, aurten luzitzeko hau daudet. Eta ertende, azeran nire hori izaten lasai, eta gero otama bosgarren kilometrotik aurrera pentsara. Aurrera, da kale baleen, da azkenin oso guztua. Justu jauna ez meta, baina bueno, oso guztua. Bueno, lehenengo erdian esan ez du lasa egongo zina, baina oso lasa ezina joango. Ez, baina esan otamar kilometrotako karreran ritmu konparaute, lasai. Bueno, beraz lehenengo ultra, bigarren postua, zerreten hasiera izango da, Ez da, asko sofritzea, eta urtin batekin ikua. Bueno, bazorionak, Oier, eta gozatu bigarren postu horrekin, ia zerrelebotan irabazle, aurten bigarren, mendi arronkarekin badaukazu, lotura berezi bat. Zorionak eta gozatu. Momentuz, gizonezkoen lasterketako podiuma osatu da eta baita errelebotako irabazlena ere. Eta ez daukagu, atxedenako tarterik izan ere, gaurko bigarren errelebotako bikotea ere, oraintxe baita elmugaratzen, ez da azkenean alde handirik egon. Azer nolako lehia polita eskaini diguten, ongi etorri elmugara, Naiara, eta Josu Elola, Errezil, eta Bidani Goiaztarrak. Minutu gutxi batzu bati baina gaur bigarren. Zorionak egindako lanagatik sekulako maila erakutsi duzue. Errelebotan eginagatik 7 orduren bueltan lasterketa bozatzea ez baita.
Ahontzaren gaberdiko ez dula. Berrogei zenbakiarekin. Dagoeneko helmugan, Xabi Berasategi Azpeitiarra. Poliki korrikalari gehiago. Denak ere guztia eman da. Ez da gutxia horako. Bueno, miren, Beñat, zorionak. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Bueno, iaz bigarren aurten Arantza ateratzera etorri eta baita lortu ere. Hori da, bai, zuk esan izun bezala. 3 urte jarraian, honea etortzen, eta iaz bigarren, eta aurten iraztatuko da. Bai, hoxe esan duen bezala, ja goukin geunden, aurreko urtin, hortxe gerau ginen, eta aurten helburu bezala ez, baina burun, bueno, espina hori geneuken, eta lortu dauken zie. Zemuzkoa bigarren erdi hori, Beñatek alde atera du, baina alde horri eutsi inbertzaio eta eutsi diozu nola gainera. Ba, ondo hasi naiz, baina ez da, itarri bat osapaldu eta txorkati jokertu, eta hortik aurrea ez dakit nola aguantaeten, baina, bueno, aiatzie lortuet eta nila horrekin guztua. Oina, berbiler nola ez natzegan. Bo, jatze bakarrik ez, diuzete errentari praktikamente mantendu bezu kasi ezer galdu gabe, beraz, sekulako ritmoan egin duzu zure kilometroak, Bai, aurreko urtin baino nik uste pixket azkarro hori egin detela, eta horrekin guztua baita. Bai. Bueno, eta Beñat, zemuzko zure lehenengo zati hori? Ondo, banekin Josu dukiko nola atzetikan, eta orduan, hasieratikan estutzea ju naiz, eta hori, ataioten tartea gero mirenen mantendu du, eta guztua. Eta, bueno, zemuzko giroa zeon korrikarako. Zen dute zetasun handia, asko edan behar zala, nahiz eta belaino egon eta pixate, bueno, traizioneroa dotezan edo. Nire ustez, korrikaiteko giro ona. Oain bigarren parte hontan, nik uste ja gehiago sufrituko utela, baina, bueno, bai, humeda eta bai, baina korrikaiteko kondizio berenak. Bueno, eta erreleboka beste lasterketaren bat buruan bai? Egi esan da, hause da relebo eta, ite daun bakarrenetako bat, eta egi esan da gustatzaigu da hon ambientie, eta aurrurren gortinen bengean berrize. Deboraldia zen moztua, ondo? Bai, nila honekin txe, listo. Ja, uderi hasi da, esango dugu. Eta Beñat, horreko helburuak? Ez dakit, nila demuradia luze iten nahi zait, eta ez dakit. Oan digazio ez ez egin? Ez, baina guko izasi ginen, eta nahiko komerikin. Bueno, zorionak bikote, posten nahi zuen garaipenagatik eta goztatu. Orain paella zoragarri daukazue, eta gero sari banaketa izango du elkarrik uste daukera. Venga, zorionak, Beñat Ibañez eta Miren Bastida, errelebotan, irabazleak aurtengo Euskal Herria mendi erronkan, bien bitartean, korrikalari gehiago helmugaratu dira, pixkana, 7 ordu eta laurden. Ez da marka makala, 7 orduen bueltan, ibilbidea osatzea, gutxi batzuen esku badago bakarrik.
Berriz ere txaloak. Eta ia da. Nor dugun helmugan. Hirurehun zenbakiarekin Igor Arostegi Tolosarra 7 ordu eta 19 minutuko denborarekin. Aupa, aupa! Aupa, aupa, Igor! Igor Olalde, neka ezina! Hori da, zintzarria astindu. Eta egindako lanarekin gozatu. Badatorre beste norbait makilen laguntzaz. Aupa, aupa! Txagurrak ere ezin bere poza eskutatu. 80 zenbakiarekin. Orain txirmulatu berri Josu Galvez, Eskoria Zarra.
Berriz ere txaloak. Eta hemen da 224 zenbakiarekin irrifar supozik. Fernando Etxegarai lesakarra. Julen Fernandez, ongi etorri helmugara. Ondarri bitarra. Honek lasterketa bikaina osatu du. Aurreneko engandik oso gertu, une oro. 7 ordu 26 minutu. Aupa, aupa, txalo berriz ere. Laron da 42 zenbakiarekin, hemen da. Arkaiz Ualde, Bizkarretak Erendia ingo korrikalaria. Lan bikaina, honek ere. Eta orain atxeden hartzeko tartea. Paella zoragarria dago. Izan dugu probatzeko aukera. Eta zuek lasterkariek izango duzue. Helmugaratu ala. Indarrak berreskuratzeko aukera paregabea. Udaletxeko arkupetan.
Pixkanak aurrera eta bada beste norbait hemen. Hain justu. Jokin Uribe Etxeberria Legazpiarra. 7 ordu 30 minutu oraintxe. Eta listo, Kito, gaurko lanak. Zorionak Jokin. Eskerrik asko. Arnaz hartzeko tarterik ez dut utziko. Zer mozun da lasterketa? Gorra. Iaz baino gorrago. Eta hasieratik saiatu naiz pixka regulatzen lehenengo erdie bintzat txukunen txen nikiko. Baina gero bigarren zatie berdin. Ez dakize Kristo dauken baso horrek, baina danak egoitzen gaitu gor. Gaur izerdi pila bota bezuela, ez eta asuna. Bai, hasiera baten, fresko xo ingo zolakon, da egia da lehenengo eguerdi parte arteo, 11 arteo, hor pixkatze korrika jeko ondozuela. Gero egia da berriz jotzen hasi danen, beti zeze, zike. Lekun berritik Ireberreko baso hortaz ari zela. Nola? Lekun berritik Ireberreko baso hori, azkeneko zatiko baso hori. Bai. Naiz eta jakin zedatorren, zai izatea. Da hor jende asko harrapatu lehik ez du, oatzeko duzu harrapau. Orduan, besta bat. Bueno, edozin kasutan, 7 ordu eta erdi gonbuelta hortan, ez da denbora txarra. Ez. Iaz baino 11 minutu okertxeo, baina igual ziok. Egin da eta guztua. Hartu lasai atxeden, indarra berezuratu eta hurrengoaren bila. Zorionak, Jokin. Hau da, mendin lasterkari puska, Jokin Uribe Etxeberria Legazpiarra.
Euskal Herria Mendi Erronka, 11. edizioa urtengoa. Pixkanaka. Lasterkariak ari dira almugaratzen. Paella zoragarria. Daukate hemen zain, indarrak berritzeko, baina horrez gain, gure babesleetako batek ere, hain zuzen Sarale Gitaloak etxeak, hemen Leizako plazan, taloak dauzka, nahi duen guztientzat, beraz, baliatu aukera. Horrendik ere, bazkari pasara egin gabe baldin mazta bete. Talo dastagarri bat jateko aukera, ezazue alperri galdo. Saralegi taloak. Ia bai, txaloa berriz ere. 341 zenbakiarekin, Jon Romano, Bermeotarra. Honek ere, kitxo aurko lanik gogorrenak behintzat. Orain indarrak berritzea, baino ez da falta. Eta errelebotako 3. bikote zerkatua. 513 zenbaki egin. Xabi eta Vanessa, Xabi Ondaro eta Vanessa Arbelaiz, Zumaiarrak. 3. Lasterketa bikaina osatu ostean. Eta bien bitartean lasterkari neka ezina Josu Azkune, Santurtziarra. Beti bezala sekulako mailan, Josu, beti sekulako mailan. Urteak pasarren oraintxe. Han ondoren beste lasterketa batean, beti puntaren puntan. Bien bitartean lehentxeago Mikel de Carlos ere helmugaratu da Lekunberritarra 7 ordu 1 minutu 41 segunduko denborarekin.
Oraindik ere 8 ordu azpitik. Mikel de Carlos lehenengo eskualdekoa, Lekunberrikoa. Hau izan da, ez du inore... Ari ginen esaten Mikel de Carlos. Lekunberritarra bera izan da. Gizonezkoetan horren bestez eskualdeko lehenbiziko sailkatua. Beraz, ohore txiki hori ere eramango du etxera. Egindako marka bikainaz gain. Esan bezala Mikel de Carlos eskualdeko lehenbiziko sailkatua. Berekin izaitu aukera daukagon. Bueno, Mikel. Eskualdeko lehenbiziko sailkatua. Gero izango dugu bera podiumean ikusteko aukera baita ere. Gurekin da Mikel de Carlos. Bueno, Mikel, zorionak eskualdeko lehenbiziko sailkatua. Eskerrik asko. Egintako markarekin gustura. Bai. Zegoen egualdeakin dala, ezetasun kriston, ezetasuna lehenengo zatien, eta hori. Kalambrekin dala, eta gero ja bigarren zatia hobego, pero hori. Jokatza eta demora iteko, nire marka ez hobeago neukan, pero bueno, egunaz ikusita konforme. Marka da, kalamber lehenengo zatien, eta gero buelta eman, ez da hori errez izaten, Bueno, bakizu, mantxo atea kontrolatzen pixkat, atea gea, eta hori gero nabaitzen da bukaran. Bestela, ibilidea zautu zenuen goiti bera. Bai, hemengoa izan da, eta hori, ja, buelta eta buelta eman ditugu denak, ja. Eta ekarriz asmori, eskualdeko lehenengoa izateren asmori bazenukan buruan edo tokatu egin da? Ez, tokatu egin da. Hemen honenak ateratzen zirenen, orduan bestetak tokatzen zeugu. Bueno, baino atera eta marka egin behar da, Bai, hori beti. Zorionak, gero podiuman izango dugu, elkarri ikusteko aukera, gozatu, atxeden hartu, paia zoragarri bat zain, bestea beste. Beraz, zorionak egintako batik eta animo. Aupa, laguntzaile eta guzti, 85 zenbakiarekin,
dagoeneko helmugan, kontuz azkenean minik hartu da behintzat. Larogeita bost zenbakiaren izan dugu. Amaiur Urkia, Tolosarra. Eta Mikel Altadile, Leitzarra. Leitzako lehenbizika baina eskualdekoa ez. Edozein kasutan, marka bikaina egin da. Zenbakiarekin, bai. Garikoiz Núñez, Legazpiarra pozik. Sekulako marka egin da. Zorionak Garikoiz. 7 ordu, 12 minutu eta 40 segundu inguru. Sekulako marka, 8 ordu azpitik. Eta sailkapenean oso goian, Garikoiz, zorionak. Baita, eskerrik asko. Lasterketa bikaina. Bueno, bai, helmuga 8 ordutik azpitik sartzea zen da, eta lortu du, osake, bai. Gogorra joan da? Bueno, momentuak ondia. Momentu honak, golako lasterketa luzetan, momentu honak, momentu txarrak, baina, bueno, danai aurra egin da. Egia esan paraje eharra pasaitxe, osake, disfrutatuz. Bueno, korrikarako giro hona zegoen aseran, eta gero pixkat bero xamarrala. Bai, ez ere onda, da, bai, baina, bueno, ondo hidratau, ondo jan, oalda neurrin bentzet, eta aurrea. Denboraldia ondo dijoala. Zein? Denboraldia ondo dijoala. Bueno, bai, momentuz bai. Hemengo helburua lortu du, ikusi guztaieko helburuan, ja horrekin temporada bukatzear, lortzen du, no ez, o egiten duen.
Ia, zorte hon, ustaileko erronkarako eta gozatu, aseben hartu eta egindako lanaz disfrutatu. Zorionak. Eskerri asko. Hortxe ba. Lasterkarien testigantzak. Hemen bakoitzak bere helburua zekarren. Batzuen kasuan beteko da, beste batzuen kasuan agian ez. Edozein kasutan. Halako lasterketa batean parte hartze hutsa. Ez da edozer. Euskal Herria mendi erronka, 11. edizioa. Bere momentuan Euskal Selekzio Ofizialak aldarrikatzeko sortu zen. Eta gaur egun hasieratik hartutako erronkari segida emanez, era bat auzolanean antolatzen den lasterketa da. Ezin jaztu laguntzaile eta babesleak, Leitzako udala, Nafarroako gobernua, Euskal Mendizale Federazioa, Nafarroako Mendizale Federazioa, etiketa berdea zigilua, Leitzak Kirolak, Salon 22, Perurena Arategia, Lopenea Ostatua, Garai, Nutrizioa, Hernandorena, Burdindegia, Leku Onberri Taberna, Lakturale, Esport, HG Boga, Garagardoa, Ma Sports, Dia Gipuzkoa, Arrara Sedariak, Peruarri, Iñaki Perunaren Arriaren Museoa, Sua edizioak, Petritegi Sagardoak, eta esan dugu, talo gintzane aditua den Sarralegi, Leitzan gurekin dela gaur, babeslea, izateaz gain, nahi duen edonorentzate taloak, ari dira egiten Sarralegiko gure launak. Irun damatez piztemakiarekin, hemen da, Beñat Etxabe, Atxabaltarra, kontu zintzarriarekin, zorionak, 8 ordu azpitik, bejonde izula.
Aupa, aupa. Berrogeita hamalau zenbakiarekin, hemen da, Jon Urteaga Idiazabaldarra. 8 ordu azpitik, zorionak. Eusi azkeneko metro horiek. Josu Berasategi Azkoitiarra, 8 ordu azpitik baita ere. Ia, azkeneko segunduak. 8 ordutik bera. Julen Garmendia, hortxe, 8 ordu justuan. Bueno, koronak esango du gero. Eta hau, hasi besterik ez da egin, oraindik helmugaratzeko korrikalari desente falta dira, bueno, desente, gehienak. Eta pixkanaka, hartuko du, itxura Leitzako plazak. Aupa, aupa! Errelebotako beste bikote bat. Oraindik ez dira askorik sartu, Joseba Lasarte eta Ane Elzaurdia. Aupa, aupa! Hemen dira, Oneka, Herrero eta Peru Larrañaga Asteasuarrak. Marka bikaina egin dauek ere, 8 orduren bueltan, erreleboka. Baina, bueno, bakoitzak bere zatia, bere lana ondo asko egin ostean, Bien bitartean, korrikalari gehiago.
Arkaitze Zubeldia Lazkaotarra. Eta lehenbiziko emakumezkoa ere, maila absolutuan, helmugan sartzekotan da. Itxura guztien arabera, Oiana, Azkorbe Beitia, Abadinoarra izango da. Eta hemen dator, pantailan ikusten dugu dagoeneko. Ia zinta preste, badatorreta. Bueno, sekulako lasterketa egin ostean, sekulako lehia. Bigarren egingo duenarekin. Oiana Azkorbe Beitia, gaurkoan ere garaile. 8 ordu, 5 minutu eta, bueno, 30 segundu inguru. Ez da Oiana irabaztea zenekatzen, gaur lehia estua, lasterketako une askotan. Baina azkenean, bueno, bere nagusitasun erakutsi du. Eta errenta txikia lortu du bukaerako txampa horretan. Esan bezala, emakumezkoen kategorian Oiana Azkorbe Beitia nagusi gaur. Gaur ere. Bueno, Oiana. Ba, gero, lasai, hartu lasai arnasa. Aldezu? Bueno, zorionak. Ezkerrik asko. Bueno, azkenean irabazle, baina uneka lehia estu joan da gaur ala. Bera beruz harintxo, niko beruz harintxo, baina ritmo berdinen. Eta momentu baten aurratzen da, eta gero ja atzitxio, baina ostra, gaurre muskulaki asko sufriu dut, bai. Humedade txetasun handiz egon da, eta amaitu muskulaki txartu. Hori izan du jendeak, baziru dien fresko zegoela giroa goizean, baina gero egunak aurrera ginala, beroa eta sargori ala. Bai, nik igarrio batez be, hori, isiabitzea. Eta bota eta eran, eta hori, kalambri, derrepente ostra, eta hori, apotxo bat motel du ritmu, eta eldunaz, baina eske amazazpi faltan jazinaz kalambriekar, no du, aztiro, eta elduga. Bueno, azeretan badauka zerrai berezia, ala? Beti, horreitik etortenga, bai. Rebindikazio, askoten rebindikazio lasterketa bat. Gaur behitu, gure eskuko badeki ekitaldi bat Bilbon, ezin joan, arabe gonbidapean neuke, baina ez behitu, dan ezin da. Bueno, hendik igual denbora daukazu, laura dia, Ez tegoaz, hainkak ez tegoaz juteko. Ez dago, lasterketa horieko, putxo bat, ez da bakar lasterketa bat, horreitik etortzen gago gustora. Eta, bueno, toruztien gai garen torteko. Seguro baiez, urte asko dara mazu puntaren puntan eta beste asko izango dituzu hendik ere aurretik. Zorionak, gozatu, hartu lasai atxeden eta izango du gero, elkarra ginoteko aukera. Oiana Azkorbe Beitia, bueno, esan dugu. Hor lasterketako zati handi batean, Itxaro Zabaletarekin, lehia estua izan duela. Baina, bueno, azkeneko txampan, Oiana nagusi izan da, esperientzia gehiago ere baiagian. Hori da, eta Oiana esan duen moduan, hau lasterketa baino gehiago da, aldarrikapenerako tarterik ere ez da falta. Azken finean, lasterketa hau Euskal Selekzio Ofizialak aldarrikatzeko jaio zen bere momentuan. Eta gaur egun hori baino askoz gehiago da. Auzolanaren aldarrikapen bat, gaur egungo gizarte likido honetan, ez da oso modan auzolana, ez da oso modan
albokoaren bizkarrera arrimatu eta elkarlan hori maldan bera doala dirudi tarteka, uneka, eta eskerrak alako oasi txikiak dauzkagun itxaropena mantentzeko. Gorka Barrainkua helmugatu berri eta segidan David Martin. Oienaren denbora 8 ordu 5 minutu eta 28 segundukoa izan da. Eta esan dugu azkeneko txampa horretan nagusi izan dela gainerako emakumezkoekiko. Zorionak, zorionak. Hau, paupa, errelebotako beste bikote bat. Hori da, hori poza. Boste onda, 14 zenbakiarekin okerrezpanago. 8 ordu, 11 minutu. Eta, bueno, 40 segundu edo. Orki Soroa eta Luzia Aiestaran lekun berriarrak. Egindako lanarekin pozik, unkituta ez da gutxiagorako, hemen bakoitzak bere erronka dauka. Aupa, aupa, aupa! Hemen da, hemen da!
Itxaro Zabaleta irrifartzu pozik. 8:14 minutu eta segundu gutxi batzuk. Azkeneko txampan, bueno, Oianak eta Artetxo atera dio baina edozein kasutan sekulako ikuskizuna eman du eta sekulako maila erakutsi du lasterketa guztian zehar. Hau, Pako Arrila. Gure egin dugu gaurko bigarren selkatu emakumezkoen kategorian, Itxaro Zabaleta Leitzarra, zorionak Itxaro. Eskerrik asko. Lasterketa bikaina, hortxe, zorpo, Oiana eta zu eta Oiana, azkenean, tartetxio atera izu, baina, gustora egindakoarekin. Bai, oso gustora. Ametxetan hau baintxe bertan. Ze, egia esan, ni lasterketa honengatik hasi nintzen korrika, hasiera baten erdi eiteko, bitan inun erdie, eta beti burutan osoa itea, eta osoa inta gozatzea zen helburua, eta, inta gainea denbora honekin, ametxetan, bai. Sekulako marka egin dezu, Ez dakit, bai, pozik nao, indakoakin. Gaur Leitzarrek sekulako maila erakutsi dezu dela, hor badago zerbait. Esaten du ure dela, Leitzako ura. Leitzako ura izango da, ezein kasutan, sekulako ikuskizuna eskaini diguzue, eta mila esker eta zorionak egindako lanagatik, Eskerrik asko. Berriz parte hartzeko moduan bai, ala? Nik uste baiet, gainea bideetik esaten joan naiz, ni gaur bentajakin jokatu dut, animo pile bat, jende ezagun pile bat, familia lagunak, eta horrek ematen duen indarra, ez doparekoik. Gaur bigarren postua eta eskualdeko lehenbiziko emakumezkoarenare jasoko duzu. Bai. Zorionak eta gero podiumean elkarri ikusiko dugu berriz, Disfrutatu eta atxeden hartu. Itxaro Zabaleta gaur bigarren selkatua. Sekulako denbora eginda, berak esan duen bezala, lasterketa honengatik hasi zen, mendi lasterketen munduan. Eta seguru laino batean dagoela une honetan, egindako markarekin, bere baitan kabitu ezin da. Victor Hernández, sodupearra orain txelmugaratu berri, eta bikote gehiago. Amagoia Iribar eta Joseba Gurutze Agirre oriotarrak, hauek ere kitxo gaurko lanak.
8:23 minutu. Eta hemen da, Julen Lizarraga. Lizarra, honek gaur etxean jokatu du. Eta bueno, 3. emakumezkoa, Uxue Fraile, hemen da. Honek ere, parte hartzen duen guztietan sekulako maila ematen du, eta gaur ez da gutxiago izan. 8:23 minututa, bueno, 40 segundu inguru. Eta beraz, emakumezkoen podiuma osatu da. Lehenbiziko postuan, Oiana Azkorrebeitia, 2. Itxaro Zabaleta, eta 3. Uxue Fraile. Aitor Idigora, Gasteiztarra, honek ere kitxo gaurko lanak. Hori da, astindu zintzarria.
Txaloak, txaloa berriz ere. Eta hemen da, Gaizka Angulo, Irurzuarra. Zortzi ordu terdi azpitik. Arratxaldeko lau terdia dira. Maila guztietako sariak. Iluntzeko zortziak aldean banatuko dira. Gogoratu, gaurko lasterketa Euskal Herriko Ultra Koparako puntuagarria ari dela izaten. Eta gainera gaurko lasterketak puntu gehiago banatuko ditu. Sailkapen horri begira. Enkarterri Extreme lasterketa jokatu zen lehenengo. Nafarroa Extreme segidan. Gaurkoa 3. proba puntuagarria da, baina 120 puntu gehigarriak izango ditu. Eta irailean amaituko da aurtengo Ultrakopa. Tolosaldeako UTT Ultra Trail Erronka delako lasterketa berriarekin. Bueno, eta hemen da Xabat Ilarregi. Sekulako denbora, sekulako marka egin da. Lasterketa guztian zehar. Hortxe, postu nobleetan joan da, eta azkenerako marka bikaina egin du. Bosteunda hiru zenbakiarekin helburatu berri. Unai Azkune eta Angela Peña Zumaiarrak. Zorionak. Ganix Esnaola, Urnietarra, honek ere kitxo gaurko lanik gogorrena behintzat. Orain atseden hartu, indarrak berreskuratu eta larun bate arratsaldeaz gozatu, oraindik ere. Falta dira ordu batzuk.
Gogoratu korrikalariak paella goxua daukazuela dastagarri, behin mura marra igaro ostean, eta horrez gain, Saralegi taloak gure babesleetako batek ere, talo benetan goxoak dauzka eskuragarri, arratsalde guztian zehar, beraz ez galdu aukera, ez behintzat gozez gelditu. Bagoaz aurrera pixkanaka. Aimar Iraola, Azpeitiarra. Ia zintzarri hori astindu, bildurri gabe. Eta errele botako, beste bikote bat. Aizea Beraz eta Juanjo Goikoetxea. Nekearen gainetik pozaren irudia gaien zen da. Beinen muga marra zeharkatu ostean pasatako sufrikarioa ia ahazteraino. Hogeita zazpi zenbakiaren endika atienza Beasain darra. Zorionak endika. Zorionak eta bejondi izula egindako lanagatik. Hogeita mairu zenbakiarekin. Eugenio Txarte ere elmuganatu da lehen xeago, ez du aipatu. Irurtzu barra. Eta bien bitartean. Binakako partaide gehiago, 526 zenbakiarekin hemen dira. Pozik, Mikel eta Udane, Mikel Apilanez eta Udane Alfonso Errenteriarrak. Ederrak elmugaratzeak uzten dizkigun irudiak. Lasterkari guztiak ere, euren onena eman da, barruak guztuta iristen baitira ona helmugara. Gaur gainera, bueno, ez detasuna, azkenerako beroa ere bai. Eta ez da erreza. Giro horretan, azkarrago joan nahi hori kudeatzea.
15 zenbakiarekin Gorka Bermejo. Leizarra eta eunda 12arekin, amorruaren amorruz. Jon Ferrera, Siruñiarra. Aupa Jon. Alejandro Arbina, Gasteiztarra, zorionak, Kitxo gaurko lanak. Bueno, eta emakumezkoen laugarren sailkatua, Oker Ezpanago. Ainara Arkarazo Abadinoarra. Aupa Ainara, zorionak. Eta ez dauka honek etenik. Arkaiz Niebe Leizarraren hemen baita. Honek gaur etxean jokatu du. Eta hori noski abantaila da, baina tira. Berdin korrik egin behar. Txaloak berriz ere, eta hemen da, zintzarria astindu zen nola ez. Asier Idoiaga, Ondarroarra, beratzetik. Jose Mari Indako etxea. Azpeitiarra honek ere Kitxo gaurko lanak. Aupa! Hemen datoz. Adrian Aranguren eta Jorge Aramburu, Zarauz eta Aiakoak urren ez urren. Nolako irudi politak eusten dituen Euskal Herria mendi erronkak 103 zenbakiarekin. Garaipen keinu eginez eta gutxiagorako Mikel Astarloa Zumaiarra.
Aupa, aupa, bagoaz aurrera. Aimar Lanzalot, lekun berritarra. Orentxe elmugratu berri. Erlojua bederatzi. Ordura bidean da, erreza da esaten. Goizeko 8:00 lasterketa abiatu denetik ia bederatzi ordu pasa dira. Eta oraindik lasterketa isteko beste 4 falta dira. Bueno, Iñaki Okariz, Zumarragarra, sekulako marka egin da urteen. Eta gainera, nekiaren arrastorik gabe, helmugeratu da. Bueno. Behon dizula, Iñaki, zorionak. Zorionak, Iñaki, lasterketa ona? Bai, borra. Sufritzen ja bukaran, aldapa beran ja kakerretat, pero bueno. Bukatu dira eta hobetu eta listo. Sekulako denbora, la? Bai, netzago ontu dago. Bai, hor zitzen. Bueno, hartu lasai atxeden, paella zola jarri dagazu zain. Eta orain egindakoaz, pozik egoteko unea da. Animo, azkeneko metroak, gainkarga eta guzti gainera, baina gainkarra batzuk ez dira hainbesterako. Bueno, azkeneko esprina. Daniel Gutierrez, Iruñiarra. Lehenago, Ekaiz Goenaga Durangarra helmugaratu da. Era bat eustuta bere honenak eman da. Azkeneko txampan lasterkaririk gehienei gogorra egin zaie. Azkeneko eren hori ez da aurretik egindako kontuen hartuta. Hain errez osatzen den eremua edo zatia.
Gerard Hernández. Barcelonarra esan dugu, gaur Leitzara handik eta hemendik etorritako hainbat lasterkari izan ditugula, eta horren adibide, oraintxe mugaratu berri den Barcelonako korrikalari bat. Berriz ere txaloak. Alexander Hernández, Muskiz, herritik etorritako korrikalaria. 8 ordu 54 minutu eta 30 segunduren bueltan. Eta pixkanaka bagoaz aurrera, oraindik ere, lasterkari andana, falta da helmugaratzeko. Ehunda 32 zenbakiarekin. Gaurko lanak amaituta. Zintzarria astinduz. Ehunda 32 zenbakiaren izan dugu. Nazareno, Salpistiz, Trieste aldetik etorritako korrikalaria. Lare 181 zenbakiarekin. Ariz Arantzegi Leitzarra. Pixkanaka, bagoaz, 9. ordura gerturatzen. Azkeneko esprina, oraindik ere. Intarreke baden seinale. Lare 115 zenbakiarekin, bien bitartean. Igor Urreta Bizkaia, Durangarra.
Errelebotako beste bikote partaide bat. Irrifartzu Pozik. Mikel Unanua, Garziaingo korrikalaria. Behazi ordu azpitik. Seguru egindakoarekin pozik dela Mikel ere. Azkeneko metroak korrika txikian. Josu Olano, Legazpiarrak. Behazi orduren bueltan.
Lare ondamar zenbakiaren Iker Zubia Ondarrutarra. Aupa, Ondarru. 9 ordu eta 3 minutu, baino zerbait gehiago. Lastergari ia guztiak bezala dena eman da. Ia ba, korrika txikian hemen da. 28 zenbaki dun Amaia Ruiz de Azua, Gasteiztarra. Erlojua geratu eta atxeden hartzeko tartea. Atzera berriz txaloak. Animo, animo, animo. Berrogeita. Zortzi alda zenbakia. Ez, 148 zenbakiarekin. Josu Iraola Goitia, Etxebarritarra. Animo, Josu.
Azkeneko metroak errelebotako beste partaide batentzat. Araiz Irazo Durangarra, Mikel Larrañaga Herribereko korrikalariarekin osatu du gaur bikotea. Eta bien artean 9 ordu eta 8 minutuko denbora. Bi zortzi bi. Javier Iriarte, zizur nagusia, herritik etorritako korrikalaria. Honek ere gaurko lanik gogorrenak ekitxo. Eta bere atzetik segundu gutxira. Berrogeita hamabi zenbakiarekin, Aitor Michelena, Lesakarra. Aitor. Bere atzetik, honek ez dauka eta ez daukatenik. Bi zortzi zazpi zenbakiarekin, Eneko Mujika Bilabonarra. Euskal Herriko herrialde guztietatik, ordezkariak partaideak gaur, eta baita Euskal Herriko mugetatik Aragoko txokoetatik ere. Manuel Somoza, Zumarragarra. Behon deizula Manuel, zorionak. 9 ordu eta 10 minuturen bueltan. Horixe zure gaurko denbora. Orain lasai hartu atseden. Eta lasai ospatu egindakoa. Eutsi horri. Bikotekako beste bi parte hartzaile egindakoarekin gustura, pozik, zoriontsu. Andre Etxebeste eta Eneko Larrañaga ziren, oraintxe helmugaratu diren bikotekako partaideak. Lareunda 9 zenbakiarekin,
dagoeneko helmugan Gorka Lekunberri Aldaz Larraungo korrikalaria. Adur Bernaola, Leizarra. Bederatzi ordu eta 15 minuturen bueltan. Azkeneko metroak osatuz. Lareun da hogeita batzen bai egin unai, Etxarri Legazpiarra. Seguru, Poza, barrutik doala, kanpotik behintzate, sufrikaria baina ez da ikusten. Garaipen keinua, ez da gutxia horako. Hiru zazpi zenbakiarekin. Joseba Narbaiza, Jurretarra.
Aupa. Mikel Esnaola eta Paula Artieda beratarrak. Hauek ere kitxo, euren errelebotako aurtengo lana. Berriz ere txaloak. Xari Adrian eta Pau Gil. Almazoratik etorritako mendi lasterkariak. Hauek ere osatu dute errelebotako euren aurtengo parte hartzea. Eutsi hori Borja, 180 zenbakiarekin, bederatzi, ordu eta 19 minuturen bueltan, aurtengo Euskal Herria mendi erronka osatu duzu. Korrika bizian. Pozik, garaipen keinuak. Eutsi horri neskak. Errelebotako lana osatuta. Jaione Mikeo eta Elisabet Bezdizek. Behazi ordu 21 minutu eta segundu gutxi batzuk. Eta bien bitartean 115 zenbakiarekin. Garaipen keinua zintzarria astinduz. Oskar Rodríguez, Beasaindarra. Hortxe irudia. Eta bien bitartean korrikalarik gehiago. Bejonde izuela zorionak, denei ere.
Hogeita zenbakiarekin Iker Alberdi, Elorriotarra, haupa Iker, bejonde izula, zorionak. Joseba Ramon Begoña, Orantxel Mugan, eta bere atzetik, 150 zenbakiarekin Iñaki Morilla, Sirurtzuarra. Julen berezi hartu alegitarra, eta beratzetik Jon Sánchez Durangarra, garaipen keinuak, begirada zerura, eta orain bai, egindakoarekin gozatzeko unea.
3-6 zenbakiarekin. Txomin Arantzamendi, Ondarrutarra. Behatzi ordu terdi, oraintxe beteak. Beraz denbora horren bueltan. Txominen gaurko marka. Aupa, 181 zenbakiarekin. Ander Zabaleta Oñatiarra. Eta berazetik Igor Zubeldia, Tolosarra. Momentuz, erreleboako lasterketan 18 bikote helmugaratu dira. Gogoratu, denborarik onena Beñat Ibañez eta Miren Bastidak egindakoa izan dela gaurkoan. 7 ordu eta 7 minutuko denbora. Eta bien bitartean, Bingen, Begiristain eta Aizea Belaunzaran, Aldaz eta Leitzakoak urren ez urren, oraintxe helmugaratu berri, bikotekako beste partaide bi, eta lasterketa nagusian, momentuz, 87 gizonezko helmugaratu dira. Eta emakumezkoak berriz 5 emakumezko. Beraz oraindik korrikalari andana falta da helmuga marra zeharkatzeko. Bagoaz, 155 zenbakiarekin. Orkaz Aldabe, Lekunberriarra. Eta berekin batera ez dute dorsala ikusterik izan. Iban Otxotorena, González Otxotorena. Aupa, 554 zenbakiarekin. Beñat, Michelena eta Olaz, Michelena, Beratarrak. Errelebokako lasterketako beste partaide bi. Eta honek ez dauka etenik.
azkeneko metroak korrika txikian. Joseba Ortega azpeitiarrak. Eta bere gandik metro gutxira 181 zenbakiarekin. Inigo Iribarren Lekunberriarra. Zorionak, behon dezula Inigo. Lareun da 54 zenbakiarekin, Uguz Txarterinak Ortezu Biarra. Eta bere atzetik, 381 zenbakiarekin, Pozik Irrifartsu, Inigo Gurrea Lekunberriarra. Bueno, Baiarako korrikalariak sekulako maila ematen aurtengo edizioan, Nola Lekunberrikoak, ala Leizakoak, eta eskualdeko gainerako herrietakoak ere, bueno, maila gorenean. Txaloak, Amets Amundarain Leizarra, 8 zenbakiarekin. Bueno, etxean korri egitea zer den, Zalego alde. Igor Atxa Ibartarra, azkeneko metroak. Animo, zorionak. Zintzarria astindu eta gozatu egindakoaz. Oso azkeneko metroak poltsikolatuz. Rafaela Fiabolak Gasteiztarra. Bueno, hori da hori, Julian kuadrilla, Horrelako zaleekin bai. Mendi erronka ez da, horren bestelako erronka, Egoiz Aierza Errezildarra. Gustura Amorruz, Zintzarria astinduz.
Eta azkeneko metroak. Irri Farsu, Asier Zabala eta Uxue Mutuberriaren zat. Leitza eta Goizuetakoak urren ez urren. Aupa, eutxi horri. Azkeneko metroak, 506 zenbakidun, Marta Iraineta eta Beñat Sarari girentzat. Tarleunda 45 Gorka Sagarna de Barra, Zorionak Gorka Bejonde izula. Miguel Ángel Orkajo Gasteiztarra. Listo. Gaurko lanak amaituta, lanik gogorrena behintzat, hemendik aurrerakoak enbaldan bera. Euskal Herria mendi erronka 67 kilometro, 3.000 eta 700 metroko igoera guztira. Paraje ederrak bai baina, lasterketa bereziki gogorra. Gaur eguraldiak lagundu du, baina giro sargoria zen ezea. Eta tira, erronka azken finean beti da erronka. Errelebokako partaide gehiago, Edurne Martínez de Lizarrondo eta Xabier Bidaurre, Iruña eta Larriongoak urren ez urren. 9 ordu eta 53 minutu. Txaloak baita ere, nola ez. Xabier Urberuaga, Aurestiararen zat.
Aupa, 42 zenbakiarekin. Eduardo Sebastian Laukizko korrikalaria eta 217arekin. Berekin batera Xavier Iradustabarrena. Azkeneko pausoie korrika txikiare kogosta egiten da lasterketako. Ia margarren orduan 172 zenbakiarekin. Unai Zubizar eta Arrasatearra. Eta berekin batera korrikalari gehiago 273arekin. Iker Barandiaran Lezoarra. Aupa. Zorionak, behon dizula. Aupa. Amets Amundarain Leitzarra, honek ere gaur etxean jokatu du. Horrek dakarren abantaila eta desabantailekin. Eunda gaita bost, zenbakiarekin Iñaki Elorza, Irundarra. Aupa Iñaki, zorionak. Eunda 41 zenbakiarekin, Irrifar Supozik, Xavier Arraras, Beriuterra. Erlojua 10 ordura bidean da, goizeko 8etan abiatu da lasterketa. Eta dagoeneko joan dira ordu batzuk. Gogoratu, lasterketa amaitzeko gehienezko denbora 13 ordukoa dela. Beraz, iluntzeko gaueko 9 arte oraindik ere, helmugaratzeko aukera badago.
Aitor Urreta Bizkaia, 251 zenbakiarekin, 9 ordu 50 minutu eta 50 segunduren bueltan. Gaurko lanak amaituta, zorionak Aitor. Osatuta, lehenbiziko Euskal Herria mendi erronka, ez da ziur azkena izango, seguru gaude. Aimar Balerdi, eta korrika txikian azkeneko metroak osatzen. 225 zenbakiarekin Joseba Artola, Legorretarra. Aupa, zorionak. Aupa. Gorka Barreros, Urretxuarra eta Eunda, 88arekin. Gorka Barreto, Jon Larrañaga, Legazpiarra. Bueno, hauek erreleboka ez, baina elkarren eskutik hartuta, eta 512 zenbakiarekin. Festa eta aldarrikapena uztartuz, behar den bezala noski, Mikel Lekunberri eta Oiane Kamon. Murueta eta Mendiolakoak urren ez urren. Horrikalari gehiago, honek ez daukatenik. Hau da, egun handia gaur. Leizan ospatzen ari garena. Azkeneko metroak. 380 zenbakiarekin. Asier Etxebarria Lemoarra. Berronda berrogeita hamaika, dorsala gainean duela Gaizka, Iturria Etxebarria Durangarra. Eutsi horri, Iñaki Bikuña Oñatiarra.
Ikusleen txalo artean, ikusleen eskuak txokatuz. Txomin Bustindui, Ondarrutarra. Aupa, aupa, Txomin. Amarru du azpitik, ez da marka makala. Eta errelebokako proban, Beatriz Iriberri eta Iñaki Bidaurre, Antzin eta Galdakotarrak. Urren ez urren, 9 ordu, 56 minutu eta 50 segunduren bueltan. Lareunda 26 zenbakiarekin, garaipen keinua eta nekearen arrasto ondirik gabe. Nora Etxeberria Azpeitiarra. Berrendo 22 zenbakiarekin, hemen da, Beñat Madaria Oñatiarra. Gogoratu lasterkariak, paella zoragarri daukazuela zain. Behin lasterketako lanak amaituta eta horrez gain. Sarralegi taloak etxearen eskutik, talo goxo bat lastertzeko aukerare arratsalde guztian zehar badagoela. Ez behintzate gozez gelditu. Indarrak berritzeko modu batera edo bestera aukera badaukazuelako. Oraintxe, 10 ordu arratsaldeko 6 dira. Gaur goizean lasterketa abiatu denetik 10 ordu pasa dira.
Berriz ere txaloak, bada beste norbait hemen helmugan. Azkeneko alegina, azkeneko metroak. Andoni Ruiz, Gasteiztarra. Hamar ordu pasatxo. Andonik behar izan duen denbora gaurko Euskal Herria mendi erronka osatzeko. Aupa, aupa! Tropeltxoa hemen, tropeltxoa! Iruro izenbakiarekin. Nerea Azpiazu Azpeitiarra, 314arekin. Victor Cuadrado Ermuarra, 122arekin. Elmugaratu berri baita ere tropeltxo berean. Aitor Kordoba Azpeitiarra. Eta beste bakarren bategi esagindi, baina tira. Gorka Ruiz, Ondarrutarra, hau ere, helmugan honezkero. Eundaloroita bost zenbakiarekin Patxi Amunarriz, Ondarri bitarra. Hau Patxi, beho honda izula. Azkeneko metroak ikusleak auspotzen. Ignacio Madrid, Barcelonatarra.
Azkeneko metroak. Zintzarria astindu eta helmugan sartu biak bat. Javier Romero Valentziarra. Eutsi horri. Maitane Arkarazo Jurretarra eta berekin batera. Unai Urbieta Markinarra. Banaka, binaka edo tropeltxoka, pixkanaka helmugaratzen. Irulonda 5 zenbakiarekin, Borja Basolo Berrioztartarra eta Irulonda 9 Eden Alguero Aresoarra barkatu. Hogeita 6 zenbakiarekin, jarri erdian, nahi bezuen. Jarri erdian. Jarri, zatu hori horretan. Hortxe, perfecto. Bosten hogeita 15 zenbakiarekin, bikote bat helmugan horrentxe, Lur Gil eta Sara Zapata. Eta eunda, 18 zenbakiarekin, Mikel Pérez de Ulate, Etxarri Aranaz, aldetik etorretako korrikalaria. Honek ere osatu du Euskal Herria Mendi Erronka 2025. 11. edizioa. Ari da urtengoa izaten. Eta esango nuke edizio erabat arrakastatsua izan dela edo ari dela izaten. Eutsi horri, 283 zenbakiarekin. Azkeneko aleginean Pablo Aiestaran, Lekunberriarra. Eta korrika txikian. Errelebotako beste bikote bat, 540 zenbakiarekin, Ima Iparragirre. Zarauztarra eta Jon Iparragirre, Leitzarra. Aupa. 10 ordu eta 12 minutuko denbora. Baina gauza guztien gainetik, erronka osatuta. Eman zintzarriare bildurri gabe. Ondo, zorionak. Azkeneko metroa baita ere. Pozik, amorroren amorruz. 378 zenbakiarekin. Ariz Tolare Txipi, Errenteriarra. Zorionak Ariz, zorionak.
35, zenbakiaren igorrez banago, Alberto Goñi, Berriozarra, 206, 286, Roberto Saura, Bilano Alkoleako lasterkaria, eta Mario Armengol, eta Baldigna, herrikoa. Zorionak, Andre Atxebeste Tolosarra. Eneko Larrañagarekin bikote osatuta gaur. Eta lanak amaituta, lanik gogorrena behintzat. Erreleboka zein banaka, honek ez daukatenik. 154 zenbakiarekin, zintzarria astinduz, oraintxe helmugaratu berri. Ander Arruti, Bidani Goiaztarra. Eta bere atzetik, Xabi Prieto, Lezoarra. Hirurogeita bi zenbakiarekin. Orantxe helmugan. Unai Dia de Serio, Durangarra.
Jesus Bidegain. Espartza de Galarreko korrikalaria eta berekin batera, 77 zenbakiarekin, Ángel Muñoz. Hortxe ba, elkarri launduz, elkar animatuz, erronka poltsikora. Mikel Alkorta arrasatearra eta berekin batera, 160 zenbakiarekin, Imanol Arretxea, Elizondoko korrikalaria. Santiago Santamaria, Ibartarra, aupa, animo. Bien bitartean Einaut, Fernandez de Lezea ere elmugaratu da. Eta berekin batera, ospatuz, pozik, ezin pozetan kabituz. Eta zintzarria, amorruz astinduz. Momentuz, gizonezkoen kategorian 152 korrikalari helmugaratu dira, oraindik beraz dezente falta dira. Emakumezkoi dagokionez, bederatzi maila individualean, eta bestetik bikotekako errelebotako lasterketari dagokionez, hogeita 8 bikote helmugaratu dira. Oraindik 2 ordu terdi luze falta dira. Lasterketa erabat itxi dadin, gogoratu, iluntzeko 8etan izango dela sari banaketa ekitaldia, eta bertan errelebokako zein lasterketa individualeko sariak banatuko dira. Eta baita Euskal Herriko koparako puntuak ere, behin-behineko liderrak zeintzuk diren esango dugu. Berrehun eta hogeita hamairu zenbakiarekin Patxi Manol Godoi eta 550 8 zenbakiarekin, errelebotako beste bikote bat, hain justu, Intza Urain eta Nerea Otagi, Azkoitia eta Azpeitiakoak urren ezurren. Osatu dute bikotea, eta gaurko lanak amaituta.
Euskal Herria mendi erronka, mendi lasterketa baino gehiago da, auzolanean, herritik antolatua, herriarentzat, Leitzako udala eta Nafarroako gobernuaren laguntzarekin, babesarekin, baita Euskal Mendizale Federakuntzaren eta Nafarroako Mendi Federakuntzaren laguntzarekin ere. Eta horrez gain, ezin ahaztu, euren ondarralea urte zurte jartzen duten babesle eta laguntzaile guztiak, besteak beste etiketa berdea zigilua, Leitza Kirolak, Salon 22, Peruren Arategia, Lopenea ostatua, Garai Nutrizioa, Hernando Lena, Burdindegia, Leku Onberri Taberna, Lakturale, Esport HG, Boga Garagardoa, Ma Sports, Dia Gipuzkoa, Arraras Edariak, Peruarri Museoa, Sua Edizioak, Petritegi Sagardoak eta Sarralegi Taloak. Eunda zazpi zenbakiarekin hemen da, Gustavo Sánchez, irundarra, Aupa, eutxi horri. Lareun da 40 zenbakiarekin. David Rodríguez, Lazkaotarra, eta lareun da 18arekin okerrezpanago, Odei Etxarri, Arruiztarra. Ia, hankak luzatu lasai.
Aupa, Aitor. Eutsi horri 10 dut erdi. Pasatxo, baina erronka osatuta beste urte batez. Zorionak. Honenak emanda, beste guztia bezala noski. Animo, zorionak. Asier Etxeberria Andoa Indarra. Kitxo, gaurko lanak. Behon deizula. Paella goxoa daukazu zain. Dutxa bero bat eta indarrak berreskuratzeko tartea. Enaiz Roteta, Astea Zuarra, beregin batera. Iñaki López de Gereñu Eibartarra. Eta dorsalegi usterik izan ez dudan beste korrikalarien batere bai. Baina tira. Zorionak dene edozein kasutan. Lasterketa bikaina, maila bikaina, erakutsi baituzu denek ere. Arrela bokako partaide gehiago. Manes Zabaleta eta Maia Etxarte, Leitza eta Doneste Betarrak, urren ez urren. Aupa, aupa, mutilak, zorionak. Unai Marrero Ondarrutarra. Honek ere bukatu ditu gaurko lanak.
Jose Ramon Lazkanotegi Ondarri bitarra. Hau ere, helmugaratu da. 10 ordu, 30 minutuko denborarekin. Ibon Eguren, getxotarra. Behon dezula Ibon, zorionak, lanak bukatuta, lanik gogorrena behintzat, hemendik aurrerakoak maldan bera. Luis Miguel Pasolo 2, Gasteiztarra. Bakoitzak bere arronka dauka, bere helburua, eta espero denek ezpada gehien behintzat beteko zenutela gaur goizeko 8:00 abiatzean, buruan zeneukaten asmoa, helburua. Sergio Rodríguez, Bilbotarra. Laurogeita hamaika zenbakiarekin, azkeneko metroak Javier López, Igorretik etorritako mendi lasterkariaren zat. Bueno, tropeltxoa pantailan.
Badago. Errelebotako lasterketako partaide gehiago. Bakoitzak bere erronka zeukan gaur. Eta hori betetzea hasierako helburu. Eutsi horri. 5-6-4 zenbakiarekin. Iñaki Lerin eta Amaia Lerin, Iruña eta Berriozartarrak, zorionak. Aupa. Maite Zabaleta eta Olaia Martin, Etxarri eta Berastegiarrak. Gaurko erronka osatuta. 10:54 minutuko denboran. Baina hori gutxieneko da, erronka poltsikora.
Hemen da, Unai Zendoia Tolosarra, honek ere. 11 ordu azpitik, gaurko lanak amaituta. Goizeko 8 abiatu. Eta 67 kilometroko ibilbidea osatzea ez da, hauntzaren gauerdiko ez dula. Ez da gainera gurea, ibilbide bat ere laua. Eta gaur korrikarako giro ona egin duen arren. Ibilbidea ederra bezain gogorra da, zalantzarik ez horretan. Aupa eutxi horri, azkeneko metroak. 208 zenbakiarekin. Iñaki Madariaga, Bermeotarra. Aupa gorreka txikien azkeneko metroiek. 121 zenbaki dun. Korrikalaria hain justu. Paulo Marangone, Barcelonatarra. Esan dugu handik eta mendik etorritako. Hainbate korrikalari. Elkartu direla galela gaur hemen Leizan. Mendi lasterketen hiriburu bilakatzeraino egun batez baldin bada ere. Nafarroako mendialdeko herri berezi hau. Berrunda 71 zenbakiarekin. Jose Ignacio Manterola, Oriotarra. Abizen horrekin ongoa bestela. Errelebotako partaide gehiago, 521 zenbakiarekin Amaia Balda eta Ibai Aldaregia lekun berritarrak. Zorionak, bejonde izuela. Hori da hori. Emozioak gainezka egitea, helmuga marra igaro bezain laizter, 165 zenbakiarekin hemen da. Gaurko lanak amaituta. Gaserre Bruno, Kapretonetik etorritako korrikalaria. Aupa, animo. 11 ordu azpitik. Sekulako marka.
Hauxe da, Euskal Herria mendi erronka, hauxe da, hainbeste maite dugun lasterketa. Horrelako zenbatune, zenbat historio, partaide bakoitzaren atzean, zenbat bizipen eta gaur guztiak gainezka, 222 zenbakiarekin, Unai Erkis Errenteriarra, apa Unai, listo gaurko lanak, 11 ordu azpitik gainera. Jokin, Agirre horretan azkautarra, asperen egin. Baina, zintzarri astindu eta elmuga marrak guruzatu, eta gaurko lanak egin da, zorionak, behon daizula. David Lucio Errenteriarra, animo, eta 16 zenbakiarekin bere atzetik. Jeronimo Zebria, leheno batik etorritako korrikalaria. Horzak estutuz, azkeneko metroak, Oier Altzelai eta Olaz Ortiz. Errelebokako beste bi partaideren zat. Eta 271 zenbakiarekin, pozak zoratzen. Inigo Bigalondo, Gasteiztarra. Francisco Javier Aldai, aupa, Eibartarra eta beratzetik. Korrikalari gehiago ez du orzala ikusterik izan.
Korrika txikian, korrikalari gehiago. Honek ez dauka etenik. Animo! Eutsi horri. Ia dorsala ikusteri daukadan. 128 zenbakiarekin. Ainara Balerdi errenteriarra. Eta beratzetik Txema Sierra, Barakaldoarra. Arratsaldeko 7 dira puntuan. 11 ordu. Gaur goizean lasterketa abiatu denetik. Eta beraz, 2 ordu falta dira gehienez ere. Oraindik ere lasterketan dauden korrikalariek azken kilometroak osa izaten. 175 zenbakiarekin. Amorruaren amorrueuz zintzarria astinduz. Aimar Estanga Lekunberriarra. Lau bilau zenbakiarekin. Josu Carrillo, Aldunarra. Eta 123arekin. Erronka amaituz. Maider Urdangarin, Ataundarra. Zorionak Maider.
11 eta 16 minutu lasterketa abiatu denetik. Eta pixkanaka bagoaz aurrera, honek ez dauka etenik. Lareun da Maika zenbakiarekin Imanol Etxebarne, Uztaritzeko gorrikalaria eta berekin batera ez dute dorsala ikusterik izan. Edozen kasutan ez zorionak eta behonda izura denei ere. Amabi zenbakiarekin Ander Alduntzin Leitzarra. Leitza gaur ordezkaritza zabala aurkeztu du lasterketara. Eta maila bikaina eman dute denek ere, edo ari dira ematen. Lasterkari Leitzarrak. 221 zenbakiarekin. 31 barkatu. Elias Arraiza Iruñarra eta 230 Juan Luis Arraiza Atarrabiarra. Amaika ordu eta 18 minutuko denborarekin. Dagoeneko helmuga marra guruzatu eta indarrak berritzeko prest. Errelebokako beste bikote bat. 552 zenbakiarekin. Aurkene Aroka eta Nerea Uarte. Bikote horretako ordezkaritako bat sartu da. Eta lasterketa individualeko beste korrikalari bat. Hain justu Josu Uarte. Eutsi horri azkeneko metroiek. Lareunda 63 zenbakiarekin, Ibai Iriarte Tolosarra eta 75 zenbakiarekin, helmuga marra pasata dagoeneko Aitor Intxaurraga Durangarra. Eta 152arekin, korrika txikia egiteko nahiko lan Jonathan López de Gereñu Aguraindarra. Irrifarzu Pozik 113 zenbakiarekin, Sonia Domínguez Eibartarra.
bi 6 zenbakiarekin. Juan Pastrian Urretxuarra eta berekin batera 371 zenbakiarekin. Unai Eizagirre Ibarrarra. Bueno. 11:22 minutu. Lasterketa abiatu denetik. Eta mendi erronka beraz poltsikora hauek ere. Hirurogeita hamalau zenbakiarekin Iker Loroño, Getxotarra. Pixkanaka bagoaz aurrera. Hogeita hiru zenbakiarekin hemen da. Michael Fernandez haindoa indarra. Listo, gaurko lana bukatuta. Azkeneko metroak osatzen, irrifartzu, nola bestela. Hau parrita. 11:26 minutu. Eta segundu batzuk.
korrikalari gehiago, korrika txikien azkeneko aleginean, urras bakoitza, lan eskerga da, lasterketako 11. ordu terdian, Joseba Lerin, Arrigorriago korrikalariak ere, amaitu ditu gaurko lanak, zorionak.
11:56 minutu lasterketa abiatu denetik. Ordu eta laurden falta da. Pixka gutxiago lasterketa itxi dadin. Oraindik ere bada lasterkaririk azkeneko txampa hori osatzen. Minutu batzu barru izango da sari banaketa ekitaldia. Ez plazatik urrundu beraz, sariren bate daukazuenak, eta ez da ere ikusleak noski. Gaurko irabazleak partaide guztiak izan ziren arren, batzuk bereziki, nabarmendu nahi genituzke, egindako markagatik eta lortutako postuatik. Banaka, zein erreleboka, gaurko partaide azkarrenak sarituko ditugu, esan bezala, iluntzeko 8 aldean hasiko dugun sari banaketa ekitaldian. Erreleboka, banaka eta gogoratu kilometro vertikaleko sariare banatuko dela. Gaintza eta irumugarri eta bitartean kilometro vertikala izan da aurten ere. 77 kilometro osatzearekin nahikoa ez, eta tartean gainera kilometro vertikal bat. Hori da, Euskal Herria hemendik erronka, horren sariak ere banatuko ditugu sari banaketa ekitaldian. Errelokako partaide gehiago, Maripaz Sebastian, Gasteiztarra Iñaki Goitiarren esatu du bikotea gaurko egunean, eta 207 zenbakiarekin. Helmuga Marrak gurutzatu berri, Petibo Sarnaut, Tornefulletik etorritako mendi korrikalaria. Aupa, 200 zenbakiarekin, Cristina Sanz, Barcelonatarra. Zenbakiarekin, Cristina Sanz, Barcelonatarra. Radio hontik, era bintzat, denbora bikaina. Baina psikologikoa, hontik ere, noi orduena.
mendiarekin. Txalo artean. Gorka burua mendianaz, arrasatearra. Josu Uribe Etxeberria, Sarriguneko korrikalaria. Behon dizula, Amabi ordu azkitik, aurteko Euskal Herria mendi erronka poltsikora. Azkeneko metroan, azkeneko alegina. Berrenda zenbakiarekin, Xabierren Lasarte, Lekunberriarra.
lasterketa amaitzeko eta sarreran eta legune batetik beste abiatuko dugu. Esan bezala azkeneko ordu betea, lasterkarientzat. Azkeneko kilometroak azkeneko txampa hori osatzeko. Bueno, hori zen etxaloa, hemen bada norbait. Gabi Garrido irundarra, eta 320. Again. Rubén Serrano. Esan bezala, sari banaketa egitaldiari, une batetik bestera emango zaio hasiera, eta bien bitartean, korrikalariak helmugalatzen jarraituko dute, eta bueno, ez dago txalo ere, eskainiko bizkio unoski, falta diren horiei.
Bueno, esan dagoa, sari banaketarekin asteragoaz. Gaur irabazleak partaide guztiak izazaleten arren neurri batean inbestean. Gaurko azkarrenak, egonenak saritzea topatzen da. Eta horretarako sari banaketa ekitaldi hau. Gaurko egunak gauz hasi dugu. Egun batia labur izan da egun osoan zehar. Eta gaurko ekitaldia, 11. edizio hau erabat arrakastatxo izan dela. Esatea ez da, gehiagikeria. Halakoetan, esan hori da, beti daude beltzeko gauzak, baina lehitzako Euskal Herria beti erronka honen kasuan ez dakinik, hobetzeko ezer baote dagoen, 11. edizio, antolakuntza, perfecto, ez dugu esango baina, xehetasunik txikiena zaintzen duen horietakoa da, mendi erronkako antolakuntza, eta antolakuntzari txalo bero-bero bat eskaintzea eskatuko dizueke. Horrez gain, antolakuntza taldeaz gain, ezin jaztu azterketa hau aurrera eramaten laguntzen duten babesketa laguntzaile guztiak eta nola ez voluntarioak izan ere elkarrekin 11 gara. Eskerrik asko voluntario, lasterkari babeste eta ikuste guztiei. Azken finen Euskal Herria mendi erronka esku askorekin egindako egitasmoa da. Kirol proba batetik harago doana zelantzarik gabe. Beste behin ere, elkarrekin helburu handiak lor ditzakegula erakutsi dugu, eskuz esku eta urratsez urrats. Honen arira, herrien arteko elkartasunari eskuz esku egiten den ekintza bada, eta une honetan ezinbestekoa iruditu zaigu palestinar herriaren aldeko aldarria egitea. Euskal Herria mendi erronka beti izan da aldarri ezberdinen topagune goizean gure zirku taldeari omenaldia egin zaio, haiek ere beren bidetik hainbat balio aldarrikatzen baitituzte eta gaurko itxiera ekitaldian palestinar herriaren aldeko aldarria egitea erabaki da. Baina hori ez da gaurkoan egin nahi den aldarri bakarra izan ere, Oian Azkorro egitiak egin diogunean gogorarazi duen bezala, gaur Bilboren ebazen edo bada izan da itzordu garrantzitsu bat. Bilbotik ere iritsi zaigu, gure eskuden herri libre baten aldeko deiadar ozena eta entzun dezagun beraz deiadar hori ere. Esan bezala, 11 izateko jaioa gara. Eskerrik asko beraz eta segi dezagun. Herri libre bat irudikatzeko amets hori elikatzen. Bueno, eta sari banaketarekin hasteko oraintxe da unea. Lehen da bizi, errelegotako sariak emanatuko ditugu, errelegotan eskualdeko bikoterik onena eta bikoterik onena zenkapen orokorrean errelegoi dagokienez lehenbizi eskualdeko errelego txapelketako saridunak, irabazleak Lucia Aiestara eta Orgi Soroa, etorri mesedez. Euren denbora, biak ikupenetarrak, euren denbora 8 ordu, 11 minutu, hilo podimena beturri gabe, eta 16 segunduko izan da, sari emaile. Mendi erronkako antolakuntza kideko taldeko kide Juan Mari Irastorza, eta saria garai Urrana bi otordu lekungareko leku ondari protetxean, Esport HFko oparia, eta Herrigora kaxa bana. Herrigora gogoratu Nafarroa egoaldeko elikagaiekin osaturiko kaxa da. Ekimen solidario hau ere, Herrigora. Eta hori guztia beraz, eskualdeko bikoterik azkarrenari, zuzen, Lucia Aiestaran eta Orgi Soroarentzat. Bueno,
26 segundo. Eta urte guztia, eskualdeko bikoterik azkarrena, izataren horretxo hori, ez da gutxi, ez da sanimakala. Sariekin jarraituz, segidan, errelebotako zelkapen orokorreko bikoterik azkarrenen saria. Gaurko azkarrena, gaurko irabazleak, Beñat Ibañez eta Minen Bastida. Euren denbora, 7 ordu, 7 minutu eta 3 segundokoa izan da. Sekulako denbora, sekulako koordinazioa eta estrategia. Azpeitia, Zumarra horretxukoa, jendiak ere, sarien baile, Mariko Zeuarte, antolakuntza taldeko kidea, eta saria, bueno, Garaikurra, Erdiurra Kasa, Peruarriko museoan iztatzeko aparna sarrera, esport atxeteko oparia, 2 pertsonentzako Peruen arateiko lotea, eta ezagizan gehiago. Hori guztia. Bueno, gotetik zuretaren bat espaldi madamitzen museorako sarrera bat datuko diazue. Eta dena sani duten bezala iazko arantzak enduta, ia etxela pozik bateko moduan, Aupa! Beñat Ibañez eta Minen Bastida. Marka da gero, horretana 5 ordu iritsi eta utxatzeko astirik ez eta Minen ez, Ia, bildu gauza guztiak ez dut ezer eta gozatu egindako balentriaz. Ia, segidan, eskualdeko txartegetako sariak, eskualdeko bi azkarrenak, emakumezko zein gizonezko. Emakumezkoetan, Itxaro Zabaleta Telleria. Gaurko azkarrenak, 8 ordu, 14 minutu eta 9 segunduko denborarekin. Karien baile, aintzane arraiza. Ia, Itxaro, batimaz zabitzabitzat. Palma Barilla, eutxi horriz. Bueno, ez da momentu txarra nuan azeko, Eze guztien erreta. Igoigo, gabe, baina guztira. Garaiko da, lehitzak idoa eta demandako oparia, eta 50 eurotan baloratua. Esport HSB-ko oparia eta azekotxantzako tordua, Lekungarriko ditu ondarren atetxean. Segurako erakustaldia emango Itxarok, Esko Txilipaz, azeketa irabazi, eskolteko azkarena bintzate bere ez denetelako zamantzari Eta, Itxaro muska bat, Gutiletan, leheneko zereto ezazkotan, Mikel de Carlos Gorria, Lekungarritarra, Agirontiak erazkoseko zuen, Zazpi ordu 41 minutu eta 42 segunduko denborarekin, eskualdeko azkarrena, aurtengo zelarrian mendi erronka.
Sari emaile, Maider Romentegi, eta saria garaiko urra lehentzak irola dendak emandako oparia, Esport HMko oparia, eta kontzako otordua, lekun berri kantetxean. Hortxe ba, eskualdeko, bi korrikalari azkarrenak, aurtengo Euskal Herria Mendi Erronka, Itxaro Zabaleta eta Mikel Peterlos. Ez dauka mailarik ez, sariak entregatze honek. Bejon dizuela. Aupa, hola segidan, kilometro vertikaleko, hirugarren postu orte duten bi saridunak, emakumezko zein gizonezko. Emakumezkoetan, hirugarren Uxue Fraile Azeitia. Torri Uxue Fraile mesedez, eta gizonezkoetan, Jokin García de Mituña, agura indarra. Kilometro vertikalean, hirugarren sailkatuak gizonezko zein emakumezko kategorietan. Sariak, garaikurrak eta Esport HG oparia Maider Romentegi eta Entzani Arraiza horrezko nago. Saria emandera, Maider eta Entzane, eta horretu esente jarriko bintzegu. Usueren denbora, ordu bete, 12 minuta 20 segundiko izan da, eta Jokinena 48-23. Gaintza eta irurgo horina batzen dituen tarte hori osatzeko edaki duen denbora. Segidan, bigarren sailkatuak, emakumezkoetan Itxaro Zabaleta, eta gizonezkoetan Gaizka Sotil, Etxebarritarra, eta Itxaro Zabaleta Leizarra. Bigarren mailara biak, zuentzako baita ere garaikurra eta Esport HG oparia Aiona Irastortza eta Asun Arratiberen eskutik. Mendi Erronkako Bolondres taldeko kideak biak ere. Itxarok, ordu bete, eta 14 minuta 15 segundiko denbora behar izan du, eta Gaizkak, 47-23. Kilometro vertikaleko, bigarren sailkatuak bi kategorietan. Eta kilometro vertikalen azkarrenak, emakumezkoetan Oiana Azkorro Beindia Abadiño Arra, eta gizonezkoetan Asier Rajado Bankoa Ingarra, etorri mesedez, Oiana eta Asier. Bueno, erango da, erantzako tokia podiumean bai. Oienak ordu bete 0:5:27 behar izan du, eta Asier Rajadok 54-51 azte denborak. Hartu babetzak legua, sari emaile, Juan Mari Gastortza eta Maritose Uarte. Eta saria, bueno, ea bat. Garaikurra, lotrena, handa zutatuko txantzako gau bateko egonaldia, loazko saria, Esport HG oparia eta herri horan kaxa. Hori irabaztentzat, bueno, eta sari magala. Korrika aligeiak ongo gara. Eta bagoaz, pixkanek aurrera. Eta hori minutu eta 20 minutu. Horretik, 40 minutu sobra. Hortxe bat, vertikaleko podiuma. Lehenengo maina, Oiana eta Asier. Bigarren Itxaro eta Gaizka.
hirugarren postuan Uxue eta Joki. Mila esker, seioi. Azkeneko gehienak ez urrutira joan, jarriz ere Laizter, hirugarren postu gola eta. Segidan, banakako txapelketa nagusiko postuak eta sailkapena. Hirugarren postuan emakumezkoetan Uxue Fraile izan da eta mutiketan gizonezkoetan Gaizka Soti. Torri mesedez, Uxue eta Gaizka. Uxue zortzi ordu, 23 minutuetan berrogeita zortzi segundu ditu eta Gaizkak zazpi ordu eta 5 minutu. Zibide osoa osatzeko. Sari emaile Maider Remantegi eta Itzane Arraiza. Eta saria, hemen ia Roma Motxeen, garaikurra 200 euro eskudinutan, Esport HG Oparia eta Boga, Garagardo Kaxa bat. Zalantzari gabe, Garagardo Kaxa Oparirik honena. Hortxe Uxue eta Gaizka, Ozik, nora bestela. Bigarren postuan, baina nagusietan, Itxaro Zabaleta emakumezkoei dagokionez, Torri mesedez Itxaro, eta gizonezkoetan Oier Elortza Azkoitiarra. Oier Elortza, ia zerrela nagusi eta aurten. Banakakoan, segurako maila erakutsiz. Itxaroren denbora, 8 ordu 14:29, sekulakoa, eta Oierri berriz, 7 ordu, minutu bat eta 7 segundo. Sari emaile, Aiora eta Asun, Robertzmaneko, eta saria, garaikurra, 400 euro eskudinutan, ez ahaztu, Ogasuneko zorra pagatzea, Esport HG-ko Oparia eta Boga, Garagardo Kaxa bat. Bakoitzarentzat, bueno, ez da makaba. Eutzi horri animo, azkeneko metroa. Baina gorena baino ez da falta. Emakumezkoetan, gaur azkarrena, irabazlea, Oiana, Azkorre Beitia, etorri mesedez berriro, eta etorri mesedez baita ere, Asier Rajado. Gizonezkoetan, bera izan da azkarrena, segurako nagusitasuna erakutsiz gainera. Oianaren denbora, 8 ordu, 5 minuta 8 segunduko izan da, eta Asier Rajadorena berriz, 6 ordu, 52:05. Gaur, 7 ordik eistea lortu duen lasterkari bakarra, ez da gutxi. Sari emaile, Juan Mari Gastontza eta Mariko Seguarte, eta sariak, txapela nola ez, garaikurra, eskudirutan 600 euro, Herrigora Kaxa, Esport HG Oparia eta Boga Garagardo Kaxa. Hortxe bat. Aupa.
Hortxe ba, aurteko podium nagusia. Txapela soilik falta dira. Azti Vitoria txapela horiek. Zorionak, Oiana eta Asier Baiana. Ez gara izan honena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta, erdituko irudi nagusia, baina gogoratu. Aipatu dugun bezala, gaurko lasterketa Euskal Herriko ultrakonpalako puntuagarria izan da, eta horren bestez, kopako sariak ere baina tokatzen zaigu. Eskerrik asko zaitute. Aurtengo kopak, lau lasterketa hartuko ditu bere baitan. Gaurko hirugarrena izan da aurretik, Enkarteri Extrem eta Nafarroa Extrem jokatu dira. Gaurko hirugarrena eta irailean Tolosaldeako UTT Roka jokatuko da. Gaurko lasterketak, puntuak eta gehiago dauka besteek baino, edozein kasutan. Kopa horretan parte hartzeko izena eman beharra dago edo zegoen, eta beraz, izena eman horien artean, azkarrenak emakumezko zein gizonezko kategorietan horretxe baita dugun nortzen izan diren. Emakumezkoetan, Ainara Arkarazo etorri mesedez, eta gizonezkoetan Jokin García de Vicuña. Etorri mesedez, Ainara eta Jokin. Etorri gabe, baina gorrena. Ainarak zortzi ordu 06 behar izan du, eta Jokinek 7 ordu 12:29. Azken horreko markak. Sari Emaile, Imanol Zerdeña eta Gori Zubeldia. Federazioko epaile antolakuntzateko kideak. Eta Garaiku Laba. Oparia. Eta etapako Maiota edo elastikoa. Hortxe ba. Kopako hirugarren proba puntuagarriko. Hori hortxe. Baina esan dugu. Kopak sailkapena duela eta behin-behineko liderrak gaurko probaren ondoren, hain justu, Ainara eta Jokin dira. Behin-behineko liderrak eta gainera esan behar dago Ainararen kasuan, laugarren lasterketaren faltan, dagoeneko kopa irabazi duena. Beraz, Ainara, baina zorion, kopa zurea baita, azken lasterketa horretan edozer gauza gertatzen dela ere. Jokinen kasuan, azkeneko lasterketan gertatzen denaren arabera irabaziko du edo ez. Hori diote epaileek, erreklamazio UEFA-ari. Eta hemen bestez, sari gehiago espaldin badago bintzan, sari banaketa amaitu da. Amaitu da, bai. Listo, bukatu dugu. Orain, ordu erdi falta azkeneko korrikalari harrera egiteko, eta bitartean, gogoratu, Zorralde Gritano da, muskinen dago, baina ere baina ontarren makaratuko da, garaitu, arratsalde inizitzea zer gozatzen. Eskerrik asko, orain arte.
guztia, mugako azken egiten dagoenean. Gaizka Sotil, oraindik hemendik gainaz ez etorri mesedez gure gana. Gaurko hirugarren sailkatuan Gaizka Sotil etorri mesedez. Hona helmugan inguru ondara. Aimar oterminan eso ahora. Mendia rokan posiko da. Nieto batzuk opari dut gainera. Amabi ordu hogeita, amabost, Nieto. Ezin dut beste
Aupa, Eusi horri, azkeneko metroak. Behon dizula zorionak. Azkeneko pausoak, azkeneko alegina, Eusi horri mendi horronka poltsikora. Lareunda bat zenbakiarekin, Erik Arrati Baionarra. Zorionak, behon deizula. Zintzarria. Zintzarria, astintzeko gore indarrik ez. Hori da hori. Animo, animo, Eusi horri. Irundo hogeita mairu zenbakiarekin. Luis Iglesias ermuarra. Besteak beste. Azkeneko txampan, bueno, minutu batzuk soberan, baina gehiegi ere ez. Denbora mugatik gertu dagoeneko. Azkeneko partaide hauek. Animo hau egina dago. Berron irurogeita lau zenbakiarekin. Aitor Balantzategi. Arrasatearra. Aupa, aupa.
Azkeneko txampa. Manuel Camacho. Ia ba, presta gaitezen, azkeneko korrikalari edo korrikalariei harrera egiteko merezi dute. Azkenekoak izango dira lehenengoak. Aupa, aupa, aupa. 12 ordu, 44 minutu. Goizean goiz abiatu garanetik, pasa dira ordu batzuk. Baina lasai, oraindik ere badago paella, Hori ez da bukatu. Gaueko 10 itxitare, egongo da zerbait. Ia baia txaloak. Hauek aldira azkenak. Hauek dira. Hemen erraz korrikalariak eta azkeneko partaideak. Animo, zuena da garaipena 101 eta 102 zenbaki egin. Nuria Blanco eta Roberto Morato. Eta beste partai bat ere bai. Eta listo, erraz korrikalariak ere iritsi dira beraz. Honen bestez, bukatu da, Mendi Erronka, bukatu da 11. edizioa. Eta dagoeneko urte bete barru, ospatuko den 12. edizio hori hartu dugu jo puntuan. Mila esker partaide eta ikusle guztiei eta zorionak antolakuntza taldeari beste behin ere lan bikaina egin duzuelako. Mila esker eta gabon pasa, hurrengora arte.